Bombardio, bombardio gunein, ama, bezina bat solteri izan da, guaz asko biltzen. Da, nebiten ni, urte gendun, goxetik, etxetik, da junginen mendirutz. Eta han mendizan topa gendun, holan salida txut, baina uretan errekan neparote. Errekan, paro bierze gendun, da, gan nine gozan, holan, un pequeño salite, urten txute, antxe egon ginen, gozin bastante denpora. Nun da hori errekioita, zen leku da? Patros osatetzen. Basora bide gure etxetik aurrera, eskumeta aurrera, errekatik aurrera, bastante aurrera. Zein zan zure etxi zein da? Mota honen, gatuzin, aite, hori Carmen, niren aizti, beste aizti, desaparezidu zena, horretzek, da ama, da aitite hongo zen. Amuma, eskazin hilda hongo zen. Eskazin hil zan, ze, alemanak pasau zin, orduan bat ekarzitu zen zan, abioiek alemanak, da, eta pasau zin, grupo bat milizianuk, han etxe ondotik. Goizen da, kaminu, ikusko zo, handik arajungarik betik errezara juteko, pasau zein gure etxondetek kaminotik. Da, ikusi ben kontizu, milizianuk torri zinez, handik hortxek, bazetan, da, ikusi ben karru, labrantzako karru, txaurrin, geldi, itxi euren fusilekan karrun, da, sartu nezin, zozer emoteko hartzeko eta, zozer jaten emoteko. Habio bate alemana ze pasau zen kontzu, baju, ikusi ditunarek errementiak, da jomota ben bombi, bertan etxin aurrin. Da, klaro, toda la casa, aurreko erritik aurrera, bera. Ama eskatzen hil zan. Amoma. Eta bestik, beste atzeratxo ongo zin, jainko izkarrak zala, maretxu zana, bakarrik, metraia izaten batero, holan joban, da milizianuk hartu ben, eurekin kamioien erun, etxekoekin horrezin bestek erun barik. Da, klaro, gehi azken duen zer jakin, ze pasau zen, ez dakio. Orduntxeko xin, barkinetik Gernika dautezela, hortik bide gitxia etegatik amendik. Hortik etorri zen, karru ikusi benein kanpun buruzek, han itxizitu izan rifli eta zozer hartzen emoteko. Sartu zila, zozer emoteko hartzeko. Da, orduntxe, mobioi etorri, eta baju pasago zan, klaro, baju pasago zan ikusko zuen erromi. Da, bixe mitxartien, etxie bombi gota eta... Bombi gota, esango ben, hemen da zonetan, nervizutak asko sufridu ben. Ez da miretiko, zer sufridu biko zan, miretiko ez da. Ezke? Etxia portute, gero, haitxe, eruben moruke bidik erakusteko. Oizetik da, han ibiliko zin bidik erakusteko, haitxe erekin guzan. Maritxu, eruena, soldaduk eruena eta gehizazteu jakin beren barrek. Ibili zin, haitxe eta Bilboko hospitaletan danin, zeuren topau. Ni pentsetot ego zala eta ez dakio zer pasau, ez da ugeiza zer jakin.
Beran eusizena. Lastimi, esarrena, 12 urte eta erdi eukizitu, bakarrik. 12 urteko badaki, gudan esaten edo, baina ez da egitea, egitea zan. Horik, un trozo de metal. Metralla. Metralla, un trozo de metralla que la debió de dar. Seguramente se desangraría porque le debieron de llevar los soldados en el camión con ellos.